Momentuan sentitu nuen sekulako ardura ere bai, ez? Ilusioa, baino batez ere ardura. Eta gero ikusirik ez nengoela bakarrik, eta batez ere horrelako profesional andana bat nuela ondoan, ardura hori lasaitzen, ez? Lasaitzen joan zen. Bain justu aztarnategia hor goian kokatzen da, han goian dagoen mendi punta hortan. 800 metro ingurura, baiaratik ikusten da bastante gorago kokatzen den eremu badela, sekulako defentsa naturalekin eta sekulako ikusgaitasunarekin bertatik. Beraz, lekutzea estrategikoa da, eta estrategikoa izan zen erdiaroan, baina baita estrategikoa izan zen burdinaroan eta brontzearoan ere. Pieza atera zen 2021 bateko ekainaren 18an. Leire Malkorrari atera zitzaion. Eta bertzeain bertze pieza ateratzen dira, bai zeramika zatiak direla, hezurrak direla, metalak direla ere. Eta beraz, brontzezko pieza bat ateratzeak ez gintuen harritu. Badugu protokolo bat, ez hori grabatzen jartzen dugu, eta astiro behar den denborarekin industen goaz. Leirek esku hori hartu zuenean, lurrez estalia zegoen, ez genuen bertan garbitu, eta ez genuen ongi ulertzen, zertzen. Askotan gertatzen zaigu, ateratzen ditugun materialak osorik ez daudela, edo eraldatuta daudela, eta laboratorioko zaharberritzaileen lana behar izaten dugu pieza horiek ongi ulertzeko. Eta sekulako irudi aldaketa ematen dute batetik bertzera. Beraiek lortzen dutelako, hain justu, pieza hori egoki mantenduz, azkenengo izango zuen itxura horren momentu gertuenera edo irudi gertuenera iristea. Eta eskuarekin ere gauza bera gertatu zen, beraz, beranduago arte ez genuen jakin ongi pieza honen esanahia zein zen. Lehenik jakin nuen, zaharberritzaileak eta nire tutoreak arkeologo teknikariak deituta, eta biltegi arkeologikora joan nintzen, Iruñara korrika eta presak. Eta han ikusi nuen pieza, ikusi genuen idatzita zegoela, ez genekien zerri hartzen zuen, eta beraz, lehenbizi halako ezin egon bat barnean. Zer ote da hau, guk ez dakigu idatzi zarrez, kontu zibili behar gara, isilik eta behar den neurri guztiak hartuz. Zaharberritzaileen lana, aipatu nahi nuke hemen, Carmen Usuarena eta Berta Balduzena. Hain justu, ez zutelako pieza guztiz garbitu. Badituen puntu eta lerro horietako gutxi batzuk bakarrik ustu zituzten, ikusteko piezak duen patina, azalean duen patina hori, puntu horien eta lerro horien azpian ere baute zegoen eta alaxe zegoen. Eta patina hori gero analizatu dugu Nafarroako Unibertsitate Publikoan, bertako kimikariekin. Beraz, pieza ez da bai da ezina da. Gero ja, filologoen eta epigrafisten lana dago, eta hortik atera daiteken irakurketa eta interpretazioa. Eta nik fede osoa dut ere, Javier Belaza eta Joakin Gorrotxategi adituengan. Beraz hemen, atzeko lan eta sukaldeko lan garrantzitsua dago, eta lan horren emaitzak ari gara jasotzen. Eta hiarran, ez naiz aspertzen, azpimarratzeaz, guzti hau talde lan bat izan dela, eta bakoitza jarri duela bere aletxoa honetan, eta oso eskertutan agola bere egin. Irulegi bezalako aztarnategiek, horrelako gisa honetako erriskek, urteetako lan ematen dute. Hamarnaka urte pasa daitezke horrelako erriska bat ikertzen, borondatea baldin badago. Irulegirekin, lau urte bakarri goaz, eta tesi doktoral batean sartuko da bere lehendabiziko hurbilpena. Beraz, hurbildu besterik ez gara egin Irulegi kontatzen duen hortara. Zalantzarik ez dugu Irulegin modu honetan lanean jarraituta, eta batez ere nik daukadan talde profesional eta jatorronekin emaitza gehiago ere izanen direla.